munduko pirata gora patakon. Daukanari kenduta ez daukanari emon. Urre eta harri bitxiak banatuta, lasai bizi naiz erretre. Kaixo lagunok! Nik Olentzero nahi nuke izan, baina porros nauzue. Abenduan gaude, eta abenduan Euskalaren eguna ospatzen dugu. Abenduaren inguruan naiz eta egunero ospatu. Durangoko liburu eta diska azoka ere, bertan izaten dugu urtero. Eta nola ez? Gabona datoz, Olentzeroren etorrera, oporraldia, ongi pasadenok eta ongi bukatu urtea. Eta hobeto hasi dadila urte berria. Poliki aurrera goaz. Euskal Herria, Euskal Herri bihurtuaz. Euskal Herrian bizi nahi dugu. Euskaraz, alaitasunez, askatasunean eta pakean. Hortxe ari gara, munduari geure kolorea emanez. Kuadrilla, bidali diguzue irrienlagunak.comera Euskararen egunari buruzko zuen marrazkia. Eta zuen herrian, auzoan edo etxean, ospatu duzuen Olentzeroren jaiaren argazki bat. Urte bukaerarako irrienlagunak.comen ikusi ahal izango duzue. Ongi bukatu urtea eta hobeto hasi berria. Muixu bat denontzat, haupa Euskal Herria, haupa Irrien Lagunak, aio pelaio. Termodul gelditu da ongi. Bueno, bizarra kendu, txapela ere, nire tripontzi haundi hau. Eta berdiro, porros nauzue. Baina Olentzero bezala, nik ere, eta Irrien Laguna kluba osatzen dugun guztiok, marrubizko muixu goxo bat bidali nahi dizuegu. Ongi bukatu urtea eta hobeto hasi berria. Haupa Euskal Herria, haupa, aio pelaio!